Arratsaldon guztioi, ja bagauz, ja por fin hemen larreak iroldegian, aurten gauero konki, zamaitik egingo dugu. Lehenengo froga izango da, lehenengo froga izango da, katilu horrek bete behar dozuela, bale? Denbora martxan hasten danean, han dauzenak, han trampolinean, ikusten dozue dau, botilla bat eta globo batzuk dauz, bale? Orduen bete behar dozue, piztinan ure erabilite globo horiek. Bitartean hemen dauen lehenengokoak, ingo dugu salto, ingo dugu alartino, eta han dauenean, hangoak emongo dutxe globoa, eta karri badeu ugerreiten ona agoan. Hemen dauenean, pintxo egin behar deu astiro aginekaz, eta beteko deu barruen dauen uregaz, katilua. Bai, frogak irauten deuz 10 minutu. Orduen, 10 minututa katilua gehien betetzen dauenak, eroango deuz puntu gehiago. Eta ja! Ja, zenbaketa egin ondoren, esan behar dugu, jaguarrak irabazi dabiela 3 punto, marsupialak dala talde horia irabazi dabie 2 punto, gero, anakonda dala talde berdea irabazi punto bat, eta piraina talde urdine geratu da ia anakondaren atzean, baina zelan trampa egin dabienez, penalizazioan ondoren galdu egin dabie. Beste talde bat. Deitzen da aroak onoan sartu. Piztinatik zehar egongo dire aro txikiak sartute, orduen taldeko batek imarko deu salto, hartu 3 aro eta joan beste aldera. Beste aldean egongo da bere taldekide bat, konoa eskua artean dekola, eta orduen uretatik sartu behar da, aroak kono horretan sartzen. Eta dekona konoa eskuen sartu behar da bebai hartzen. 3 aro kono barruen dekosenean sartute, orduen 3. batek egin behar dugu erronartino eta bere kartela ikutu. Eta heltzen den azkena, egongo da eliminetan.
zelaietatik, zelaietagaz parkatu, eta esan doztie imunea dauela talde honen barruen. Da, dekona pasea finalera, bale? Eta imunea da Julen Apestegia. Julen zara lehenengoko finalista, bai? Oin deskantxe eta bosto zuen behar. Eta zuek, urrengoko froga da geiketa bat burutu behar dozue. Denbora martxan hasten denean, burutu beharko dozue geiketa, dauela hor, eta dakizunean erantzuna, ara joan eta han dauen monitoreari erantzuna esan. Ondo egiten badozue, etorri da ikutu behar dozue ikurriña. Zorionak. Bueno, finalerako ja, finala da erreza, bale? Kaja hori dau kandau bategaz, eta kandauan dekoz 3 zenbaki. Lortu behar dozue kandau horren kontraseina. Lortzeko, inbar dozuez, 3 minifroga. Lehenengoko froga da geiketa batekin. Geiketa horren emaitza da kandauaren lehenengo zenbaki. Joan barzara, ara, eta hangoari esan. Ondo inbar dozue hangoak emongo txue sobre bat. Sobre horren barruan, dau giltz bat, zabaltzen dauela hemengo kaja bat. Eta giltz horrek deko zenbaki bat ezke egite. Hori da, 2. zenbakiak. Zabaldu behar dozue, kaja, probeo. Eta hemen barruen dau, 3. zenbakia. Duen deko zuzenen 3, zoazara, zabaltzen dozu kaja, eta handian jarriko dotzu, zerrein behar dozun. Bale, Maria erakutsi zure paloa, Maria da urdina, Natalia gorria eta Julen berdea, bale? 1, 2 eta 3. Igual da bietxartu. Natalia kindu txartu.
Natalia? Eta zer ipinten? Artik urriña, Natalia. Zara, konkiseko irabazlea.